ikusi genuen eskolen aldetik eskaera bat zegola, behar bat zegola, eta horregatik behar horri erantzuna emateko edo sortu zen proiektua. Irakasleek ere adibide hartza baratzen zer egin dezaketen eta ikusten nola funtzionatu dezaken irakasle batik baratzean, ez, ikasleekin. Baratza nola martxan jarri, maneiuan formakuntza. Ba, ikasleekin daiteko oso ondo dagoela eta oso baliagarria, pues bai, berak sortzen duna, ez, omorro aldetik. Normalki ikastetxe bakoitzean irakasle arduradun bat edo bi egoten dira. Gaur egun 20 talde inguru daude. Alde batetik irakasle saioak egiten ditugu hiruetan behin. Praktikoan ikusteak laguntzen du ero institutora joan eta egin alizateko ikasekin. Orduan bisitak egiten ditugu eskoletara, ba, pixkat ezautzeko zer daukaten, ze baliabide dituzten. Ba, egiten du da zelantza edo argitzeko beti dago prest. Gero urtean ere behin ikastetxetara joaten gera eta haien ikasleekin saio bat dinamizatzen dugu. Ba, ez dala ikastaro bat, ez da hitzaldi bat. Sare izena jarri nahi izan diogu, ba, pixkat elkar trukea eta talde terapia ere ba, garrantzitsua dalako. Eta gero ere eskaintzen dugu aholkularitza zerbitzu moduko bat? Ba, oso baliagarria, ez? Ze azkenean baratza eskolan hasten denean, ba, batzutan hasten zea zerotik gehiegi jakin gabe. Hasiera egiten dugu tartetxo bat, ba, gelan azalpen teorikoagoak, eta gero tortzegea inguru nontara. Ja, hor eskejeak nola egin erakutsi dizkigute. Bakoitzak bere esperientzia ere kontatzen du, beraz horrekin ere elkar laguntzen gara. Normalean garai hortako egin daitezkeen gauzak eta aipatzen dizkigute eta gero guk eskolan egiteko ba, bai oso baliagarria.